Kaixo, Antonio Casado Darrotxa naiz, eta laugarren mailako ikasgai bati buruz, hautazkoa dana, hitz egin nahi dizuet. Justizia eta eskubideak 21. mendean. Ikasgai honetan, arrakala batzuei buruz hitz egingo dugu. Arrakala ekologikoa, arrakala soziala, eta erronka hauetaz gain, beste 3. erronka bati buruz hitz egingo dugu. Arrakala honek zerikusia du, justu aurrera egiteko, erronka gainditzeko, eskubideak eskuratzeko, dugun gaitasunarekin. Baina zerikusia du justizia teoria batzuekin. Adibidez, irakurriko dugun John Rawlsek aipatzen ditu bi teoria ideala eta teoria ez ideala. Eta planteatzen du bidaia nola egin. Ideala ez denatik, ideala denera. Ezta? Baina bidaia horretan deskonexio handiak daude, etenak daude, oztopoak daude. Eta oztopo edo baliabide horiek dira kulturalak. Zerikusia dute gure espektatiba, gure bertute, gure munduan egoteko jarrerekin, eta bar. Eta, finean, itxaropenarekin eta etikarekin. Eta ideala ez dena ez badute elkarrekin hitz egiten, askotan zinismoan eta depresioan erortzen gara. Eta izan ere, aurten badakigu zer den hori. Pandemiak etsipen handia sortu du. Sufrikario handia eta arazo asko. Osasun langileen artean, baita hezkuntza langileen artean, ezaguna da distres moralaren fenomenoa. Eta pandemiak egoera hori areagotu du. Dakigunez, Espainian 18 eta 19 urte bitarteko gazteak, zuek, hain zuzen ere, zarete neke pandemikoak gehien sufritu duzuen taldea. Kontu hau ez da batere arrunta edo triviala. Horretaz hitz egiten ez bada ere, suizidio munduko osasun publikoaren arazo larria da. Suizidioak, malariak, bularreko minbiziak, edo gerrak eta hilketa guztiek baino biktima gehiago sortzen ditu urtean. Adibidez, 800.000 pertsona inguru hiltzen dira urtero, eta hauek dira mundu mailako erakundeek emandako datua, 800.000 lagun hiltzen da urtero bere buruaz beste egiteagatik. Eta hau da, Gipuzkoako biztanleria osoa baino gehiago. Beraz, pisuzko gai batzuk jorratuko ditugu ikasgai honen azken atalean. Azkenien, mundu mailan eta gizarte mailan gaude hondamendi ekologiko baten atarian, hala diote askok. Eta Jose Azurmendiren esaldi hau erabiliz, saiatuko gara hondamendia, mundu honek hondamendirik ez duela merezi azaltzen eta argudiatzen. Jose Azurmendiren testu batzuk erabiliz. Beraz, naiz eta gaztelaniazko ikasgaia izan, hala da, eta oraingoz ezin dugu aldatu, euskarazko testuak ere erabiliko ditugu eta saiatuko gara 4. mailako ikasgai honetan, nun euskarazko taldekoek eta gaztelaniazko taldekoek bat egiten duten, euskara, gaztelania eta nola ez ingelesa ere uztartuz. Interesa baduzu, izena eman eta elkar ikusiko dugu justizia eta eskubideak 21. mendean ikasgaian. Gero arte.